daramagu ja 12 urte Black Beltzaren proiektuarekin, eta egia esaten badizuet 2014an lehenengo komikia kalerote egonenean nahi genuenean altxatu lehenengo pelikularen egitasmoa nire nengoen pentsatzen ze polita izango litzatekeen kontatzea Ainhoaren historia. Beraz ja, arrizke doztinia buruan eukala, agortuta bukatzen duzu animazioaren proiektu batekin, 4 urteko lana delako, eta hala eta guztiz ere lehenengo pelikula bukatuta gero nik esan nuen, laizter hasiko naiz, zenbait jende bi kontatzen, bigarren egin nahi dudala. Aguantatu nuen pare bat hilabete, 3. hilabetean, ditu nion Arkaitzi, Arkaitz bauti ideia bat, Joneri kontatu nion, berak ez zuen oso modu honean hartu, baina kontatu nionean historia. Bueno, guazen poliki ikustera, ez? Gero etorri zen Inigo Anaiaren heriotza, eta ikusi genuen hau kontatu behar dut. Black Beltza baten egon nintzen Amandaren ahotsa jartzen, dala Ainhoaren amarena, eta orduan ja ezagutzen duen Fermin, eta egun baten hori, dituzian, eta aizu, naizketu egin behar dugu bigarrena, ez dakit interesatzen zaizun, goigo irakurketa bat, ez dakit zer, eta bai, karo, nola ez. Eta gehoia irakurketan, eta kontuatu nintzen bertan, ni Ainhoa nintzala. Ni irakurri genuen dana ez, eta esan ziren, baina noski izizea Ainhoa, eta ni, ostras, behitu marrazkia, ez, ikusi nuen neska hor beltzarana, eta ez dakit zer, eta zena, ze ona. Eta egia esan, Gidoia Mazianen etxen irakurtzeko eta bukatu nuen irakurtzeaz, eta deitu notzan edo mesua bialdu notzan, esatek, hau urrea da, zein dar daukan honek, bakarrik irakurrita irudirik gabe. Sartzeko pertsonaian, egia esan askotzei kostatu ze, Gidoiarekin bakarrik, ja Ainhoaren indarra ikusten da. Eta nik ere antzekotasun handia ditute Ainhoarekin, ez? Beha oso emakume indartxo da, beldurri gabeko aurrera, egiaren bila, injustizien kontra, eta ni ere pixkatolako naiz. Proposamena etorri zitzaidan Amir pertsonaiari ahotsa emateko eta, bueno, zer esango dizut, opari oso ederra da eta bere simbolika ere badaukana. Joseba Zerrenondiak idatzi zuen liburu hori Moroak gara Belaino artean. Uste dut bai Euskaldunok pixkat Moroak bagarala Belaino artean, eta niri Hamide pertsonai hori antzesteko aukera, argi batez bis hori, 80ko hamarkada horretan Euskal Herrian bizi izan dugun alde guztietako zartaketa, ez dizut dena aipatuko, drogarena, Euskal Herriak lortu nahi zuen ezagupenarena. Gai guzti horiek ere oraindik hor daude eta uste dut horren oihartzuna bizitzen dugula gaur egun. Hau dena ahotsetik eta jokotik eramatearena hori kriston oparia eta kriston erronka da. Etxekoa sentitzen du zinemaldia, 6 aldiz honekin izan naiz jada pelikulak aurkezten, eta beste guztietan izan nahi parte baitare beti akreditatzen naizelako eta beti 10 egun hauek hartzen ditudalako ona etortzeko filmak ikustera. Beraz, niretzako zebaiz oso gertua, sortea daukat ezagutzen dudalako lantaldeko jende asko gainera, badakite beraien estresak eta hola joaten gara gurtzen, ikusten dugunean elkar, nik apostu handia egiten dut eta bultza eta borroka euskararen aldeko kulturarekin. Beraz, zinemaldia da guretzako eskaparate oso garrantzitsua, ezinbestekoa. Ikusentzunezkoak ditugunean, ari gara hitz egiten baita ere antzeslanak, antzesleak, gidoilariak, diseinadoreak, musikariak, dena biltzen du zinemak. Orduan, hemen daukagu plaza bat ezin duguna galdu. Ez da galdu baizik eta borrokatu behar duguna eta presentzia izan behar dugula. Uba daukagu orain erronka izugarria. Gauza badago lortzea, belodromoa betetzea, sarrerak agortu genituen oso azkar, 16 egun baino lehenago jaso den agortuta, hori izugarria da, zinemaldiak berak esan segun izugarria zela hori giztuan marka, baina badu erronka handi bat. Eta hori da, zinemetan irautea. Zinemetan sartzea karteleran eta zinemetan irautea. Etorri animazio hori ikustera, ez daude mila hau baduzue bat, eta oso ederra duena da mundu osotik aritu dela jendea euskal pelikula hori zine aretoetara eramaiteko. Eta segidezala orain bidea Euskal Herritik hasita mundu osoraino zabaltzeko, ez da? Animatu gura zaituztet, Black Beltza 2 Ainhoa ikustera, gure historiaz eta gure musikaz disfrutatzera, historio kritiko batez disfrutatzera, pentsamendu librearen aldeko aldarria danez, zorriz zaitezte danak ikusten. Emaiozue su hori lehen txispa. Benetan etzaretela damutuko, berriz ere gure historia hurbil eta presentea hortxe iruditan eta modu izigarri ederrean eta eskerrak argentinoei haiek ere maila hortan ekarri duten lanagatik.